Ariketa honetan eskatzen dute hor agertzen diren biderkaketak egiteko. Aurretik egin izan ditugu olako ariketak berreduran idatzita eta gero berreduren propietateak aplikatuz eginez. Badakigu egiten hauek ariketak erroen propietateak aplikatuz. Eta gogoratuko dugu zelan bidertzen diren erroak. Errotzaile bardineko erroak bidertzen dira errokizunak bidertzen eta erro berean sartuta. Lehenengoan, danak direnez errokarratuak, hau da errotzaileak danak direnez bi, guk aldugu egin erro 3, erro 2, erro 6 bidertzeko, erro bakar baten sartuta, bider 3, bider 6. 6 aldugu ipini, bider 3 bai. Hemen daukagu erro karratu, bider 2, 3 berbi. Edo 6 berbi aldugu ipini, bai. Eta gero, errotik atara alditugu, errotzaile bardineko berretzailea daukaten biderkagaietatik ataratzen dugu biderkagai bat. Nik izatun zatorreri paketeak egitea. Biko paketeak egin behar ditugu, beraz, bi berbi daukagunez, bi bat ataratzen da kanpora, eta barruan ez da ezer geratzen, eta bi hiru ditugunez hemen hiru berbi, beste hiru bat atarako dugu kanpora. Lanik, 6 geratzen da. Nik hemen 6 berbi ipintzen badot, hau honeaz aldakean dut eta 6 emoten da. Hau erreza izan da. Bigarrena. Erroa, bider 3 erroa, berlau, bider lau erroa. Errotzaileak ez direnez bardinak, errotzaile komunera laburtuko dugu. Eta kasunetan, errotzaileen arteko MKT. MKT, bi hiru taloen arteko MKT, zein da? 12. Beraz, danak izango dira, 12 erro, 12 erro, eta 12 erro. Errokarratua izan denez, errotzailean 12 pini dugunez, bitik 12ra bider 6 egin dugu, beraz, erro barruan egon dana, ber 6 egin behar dugu. Bigarrenean, 3tik 12ra pasa dugu, beraz, bider 4 egin dugu, beraz, barruko berretzailea, barruko guztia ber 4 egin behar dugu. Beraz, aber 4, ber 4. Kasunetan, bidertuko ditugu berretzailea. Eta, 4tik 12ra bider 3 egin dugunez, barrukoa ber 3 ipini behar dugu. Orain, error bakar baten sartzen dugu, ipintzen dugu. Aber 6, bider aber 4 ber 4, aber 16, bidertzen direlako, bider aber 3. Eta orain, berretzaileak batu ingo ditugu, berrekizunak bardina dizelako. Beraz, aber 6 gehi 16, 22, beraz, gehi 25. Eta hemen orain, paketeak ingo ditugu. 12ko paketeak egin behar dira, errotzailea 12 dalako, eta 25 aditugu barruan bidertzen. Beraz, 12ko bi pakete alditugu atara. Beraz, aber 2 ipiniko dugu. Pakete bakoitzean 12 badauz, bi pakete 24. 25 ditugunez barruan, geratzen da barruan, bakar bat. Horlan simplikatzen da. Eta azkenean, erro aber minus bat, bider 3 erro aber minus 3, bider 6 erro aber 5. Errotzaileak ezberdina direnez, errotzaile komunera laburtu behar dugu. Kasunetan, 6 izango da. Beraz, 6 erro, bider 6 erro, bider 6 erro, hauze, barnea denez, ipiniko barruko bardi. Lehenengo erroa, errokarratik 6 errora, bitik 6ra, bider 6 egin dugu, beraz, barrukoa,
ber iru egin behar dugu. Bitik zeira bider iru, beraz, ber iru egin behar dugu barrukoa. Bigarrena, irutik zeira bider bi, beraz, barrukoa ber bi egin behar dugu. Eta azkena bardintze dugu. Orain, ja, erro berean sartzen dugu, eta da, a ber minus bat berriru, a ber minus iru, bider. A ber minus iru ber bi, da, a ber minus sei, eta bider, a ber bost. Orain, bidertzen daudenen berretzaileak, batuko ditugu berrekizuna bardina delako. Beraz, 6 erro, eta da, minus iru ken 6, minus bederatzi, gehi bost, minus lau. Beraz, a ber minus lau. Gogoratu, orain, simplifikatu aldugula, errotzailea eta barruko berretzailea biak zatituz, zati zenbaki bardina. Kasutan zati bi. Geratuko da, iru, a ber minus bi.